gu ez dakau ez museotako giltzik, ez kulturetxetako giltzik, orduan gure espazioa kalia da, ez? Da kalia bihurtzen dugu gure museo propioa, ez? Gura altxorra handiena barruan duguna, laguna ez mozu eta etorri ona, bat bi, ezkerra eskubi, jendea mugitzen dela dirudi. Orain minutu gutxi hormazuri bat besterik ez zegoen lekuan, forma eta kolore desberdinak jartzen ari da grafitilaria. Oraingoz, artistak bakarrik daki obra amaitutakoan hemen zer ikusiko dugun, baina polita izango dela ziurtatzen digu. Eta ni uste dut herrixari da herriko zikina emototzala koloriekin da. Ez dakit, emototzala indarra da politxea eratzen da bai, ez? Hilabete barru egingo da Gernikan Euskal Herriko grafiti lehiaketa. 4. edizioa izango da urtengoa, eta aurrekoak bezala, Euskara Elkarteen Federazioak topaguneak antolatuko du. Gaztiei modu erakargarri batian eta beraiek gustoko duten ekintza baten bidez euskararen mundura hurbiltzeko. Festarako tresna besterik ez gara, hip-hoparekin edatzeko euskara. Lehiaketa guztia, naturaltasun guztiarekin euskeraz egiten da eta gainera saiatzen gara demostratzen edozer gauza egingarria dela euskara hutsez eta naturaltasun guztiarekin euskeraz, ezta? Grafitilaria lanean ari dela, ustekabean eskolaume mordoa inguratu zaio zer egiten ari ote den ikustera. Gernikako Allende Salazar eskolako ikasle gaztetxoenak dira, eta 5 urte besterik ez duten arren, berehala ohartu dira euren herriarekin zerikusia baduela Gorkak grafiteatzen ari denak. Gorka González Ermuarrak hitzez baino errazago adierazten omen ditu sentimentuak kolore eta formak nahasiz. Eta kolore eta formak nahazteko hormak erabiltzen dituenean, historia aurreraino salto egin eta kobazuloetan margotzen zuten artistaiek omendatozkio gogora. Zarako kobazuluetan, olakuetan, ez, ikusten zuen, kriston pareta dauzela, ez? Kriston metruak eta metruak dakazuela, da han bere garaian haurek ikusiko eben hori, ez? Nork harrapatu pentsatzen du inbiritan Gorkak kobazuluetako artistaien ormasailak. Horixe baita grafitilariaren arazorik larriena. Ia ezinezkoa dela lanerako lekurik aurkitzea. Bai, zebeti bilizara hori, edo permisuak eskatzen, udaletxeari, edo... Baina, bueno, badauz jendia nahiko ez dakit. Zabali da olakoak eitxera, euren lokaletan edo euren paretetan, da... 2 ordu beteko dira aurki horma zuria kolorea hartzen hasi denetik. Han eta hemen ikututxo batzuk eman, eta amaituta egongo da berehala. Bat bi, ezkerra eskubi, jendea mugitzen dela dirudi. Festarako tresna besterik ez gara, hip-hoparekin edatzeko euskara. Hau da hip-hop festa, zuongi presta, alkoholezko